Egitura mekatronikoen diseinua, monitorizazioa eta kontrola ikerketa ildoa. Talde honen ikerketa lana da, garraio, energia eta ekipo ondasunen sektoreak eskatzen dituzten estruktura, seguru, eroso eta kostu urrikoak diseinatzea. Horrela, UOBen 100 arkitektura duten bi materialetan neke kurben karakterizazioa eginda. Halaber, matrizeko akatsari buruzko irizpide bat eta ileste akatsari buruzko beste bat zehaztu dira, norabide anitzeko ilestuetan, lamin arteko akatsa edo itsasgarritan aurpegi arteko akatsak karakterizatzeko. Kalte estrukturala detektatzeko Null Space Base Fault Detection algoritmoak eta metodo autoatzerakorrak implementatu dira eta aerosorgailu dorre baten maketa gainean balidatu eta konparatu dira. Era berean, aerosorgailua kontrolatzeko algoritmoak diseinatu dira eta modelo dinamiko ez lineal baten aurrean balidatu dira, indarreko araudian zehazten diren kasu guztietarako prestazioak egiaztatuz. Ikerketa talde honek lankidetzan dihardu IK4 aliantzarekin eta unibertsitate hauekin: Franche Comté, Girona, Mondragon, Euskal Herriko Unibertsitatea, Kataluniako UPC, Leuveneko Katolik eta Baionako Estia.